Bergarako musika eskolan, Donostiako kontserbatorioan gero, eta 4 urte Amsterdameko kontserbatorioan egin ondoren gaur egun Zuritzen bizi da, 2019tik. Tuba jolia da Andoni Moñuz Ugalde bergararra. Goi-mailako ikasketak egitera fanzanara eta tuba bakarlari espezializazioa egiten ari da orain. Aldi berean toki askotako orkestrekin eta taldiekin proiektu askotan parte hartzen. Horien artean Bilboko eta Euskadiko orkestretan eta Europako ekialdeko beste hainbat taldetan ere. Kaixo, Andoni. Kaixo. Ze moduz? Oso ondo. Txien ondo? Oso gustora, bai. Bueno, hemen 3 aste pasatzen, así que aurten bastante gustora, bai. Bestela zu Zuritzen bizi zara? Bai, ja noia 4. urtea Zuritzen bizitzen, eta bueno. Zelakoa dango ikasle baten bizitza, ikasle profesional baten bizitza? Bueno, musika ikasle baten bizitza da bastante rutinarioa, ez? Modu baten esan da. Ze azkenian beti itxendu pixka berdina, instrumentua ikasi, klasetara jun, ni daukat pixkat egunero zerbait, ensaion bat, historian bat, eta gero gabian igual kontzerturen bat, baina normalian bastante, ikasle moduan bastante berdina izaten da. Zumouko asko gongo dian, Europa danetik joandakoa pentsatzen dut? Pilua, ni dauzkat lagunak edozein herrialdetakoak, osea, japonesak, txinuak, australianuak, amerikanuak, edozein. Eta han musikari artien biltzen zara, zango ere dotez eskolatik kanpo be urtengo zu, izango duzu beste bizitza bat, ez? Bueno, ni irtetzen naiz eskolatik eta bizi naiz adibidez zientzia ikasliekin eta pixkat danetik, ez? Baina gehixena musikuekin ibiltzen naiz, gaineran pixkat espazio internazionala musika ikaslioga. Orduan niretako be azkenian musikuekin jarduten dutenean, bastante gustora ibiltzen naiz. Kanpoen ikasten dozu, badoiezu ja urte batzuk, zatik hemen ez dalako posible edo zailagoa dalako hemen musikari profesionala izatea, Andoni? Bai, hemen azkenian kulturia nola baloratzen den modu desberdin bat, ez? Eta bueno, orkesta musiko moduan lana bilatzia asko zailagoa da. Eta, bueno, espezialmente ni tubia jotzen, tubiakin beti dago opzio gutxi, ez? Eta orduan, han ja Europan badareia opzio gehiago. Plaza gutxi dauzelako tubentzako esaten duzu? Hori da, eta orkesta gutxixea baitxa azkenean, bai. Ados. Eroso zauz, oitxuta zauz, eta zenbat kilometro itxin dituzu zuke, hola? Pilua. Bai, gendu bestela lasai, bai, txipinik bat. Eta, danala, eskola zaila aparte, gero orkesta eta bestelako formazioetan be jarduten duzu. Bai, bueno, ez daukat hori plaza fijoiko indio ez daukat, baina itxen dutena da, askotan isastero kontzerturen badaukat ez dakin nun, eta hainbat orkestakin nago jotzen, orduan orkestak, gero bandak, gaur be Gazteizko bandakin jokot, eta, bueno, holaxe, bai. Hona etorten zarenien orduan, aprobetxatoz guztiz oporretara orduan? Ez. Tokatze jat, etxian ikastia pixkat, egunero, eta gero, Bilboko orkestakin, Euskadiko orkestakin, batzutan etortzen naiz jotzera, eta beti aprobetxatzen dut, bai. Baina eraberian, begi bate jarritxe dukotzu urteten dien probaetara? Bai. Urtetzen dana saiatzen naiz itzen, ze azkenian ni nahi dutena nire helburua oin musika ikasle moduan da, orkesta baten, plaza bat etaratzia, eta orduan hor tokatzen dana da, probak itxia orkestetan, da casting moduan, ez, presentatzen da jente pilua, gaineratu bakin mundu guztiko jendea etortzen da, eta orduan azkenean hartzen da pertsona bat, eta nahi tokatzen jat, beti lehenengua saiatzia izaten, ez? Azkeneko egin dozuna, alako proba bat, edo hurrengua dauketzuna buruan? Azkenengua, ez nahiz akordatzen noin, baina inditxut Suizan probak, baitxa inditxut Alemanian, inditxut Belgikan, Holandan, azkenengoa baitxa aurrek urtean Suezian ineban proba bat, eta edozein lekutan. Etxatu inportan nun, orduen bizi? Ez, hori, nik orkesta baten lan haitzen baldin badot egunen baten, hori da nire ametsa, hori da nina idotena nire bizitzan dako, eta, bueno, ja isa tokatzen da lekuan, ez?
Ados. Oporretan, baina tubarekin. Ez Bai. dau egunik aparkatzen dozunik, ero? Bueno, ni saiatzen naiz, beti ondo dago baitxa musiko moduan, ze musika lan politxa da, eta asko betetzen dozta, baina beste aldetik be, ondo dago noizian behinka deskonektatzia, eta ze dana ez da lana, ez? Eta azkenian ondo dator, bai. Baina gaur ordu batzu sartu bituzu? Bai, beti tokatzen da pixkat, bai. Gustora fango ginak, Zu zelan entzegatzen duzun ikustera? Neati gustora. Konbidatuko baituzu? Bai. Fango gara? Oso ondo. Bale, guazen ondoni. Eskerrik asko. Zu bidien berbetan etorri gare, kantuen asko guztetak gatzula, YouTubeen daukotzu kanalo bat? Bai, bueno, ja txikixan nintzenetik gainera daukat, eta beti boditxutuela gauzak, orduan bai, jarraitzen dut horrek. Zelako Andoni topoko dugu bertan? Ba, Andoni pixka rockeru hau. Ezain zerixua? Ezain zerixua, ez. Bueno, ez dakit zerixua zara, baina beti be hola tubajoliak edo orkestako kideak guri hola eskuapetetan jaku diela. Gustatze jat alde desberdinak eukitzia, arlo desberdinetan jorratzia eta... Ados. Eta kantaukozu, urtarrilaren 13an estreinoko dan Bretxame bai? Bai, urtarrilaren 13an Vitoria Eugenian Donostian, eta gero Bergaran martxoak 4an, baitxa. Eta zu zara kapitaina, inglesen kapitaina? Naiz inglesen kapitaina, pixkat Donostiako erreketan pixkat partizipatzen da bena. Eta zeiten duzu aktore lanak? Ba, danetik. Bai, niretzako aktore moduan lehenengo aldixa, abeslari moduan bai dauka pixkat, baina aktore moduan lehenengo orduan, bai. Bai, ba, etorri gara eskatuta, ia tubadoinu batzuk guretako eskainiko dozun, baina gehiago eskatu gure dotzut. Bretxako pasartetxo bat. Bai, zatik ez. Bai. Bengo zu pari hori? Perfecto. Ederto, guzen, a ber. Where is my brother, my precious Eddie? Why did he spill his blood? He's gone forever, was just a child now, he's but a rotting corpse. My fault? No, I didn't do this. It's what they started, it's them they are to blame. She's nothing but their harmony. God forgive her sins, because I will not forgive. Justice has been done, has been done, has been done. No room for grace. Eskerrik asko, Andoni. Plazerra izan da dudabarik kantu entzutia, geixo gure dauenak, badak izerrin behar dauen, Bretxa musikalera joan da. Andoni eta beste lagun pile bat opoko dituzue kantuan eta bestelako geixautan tubadoinuak entzutera etorri gara, geixau katuko dutzugu, geixau xurratuko zaitugu, joko dozu piezare bat guretako. Bai, noski. Eskerrik asko, Andoni, plazerra izan da, sorterik onena zuri. Zuei, eskerrik asko.